eta bere buruari honela esan zion. Zer egingo dut txanponarekin? Badakit, xingola bat erosiko dut izatzean jartzeko. Xingola jarri eta dotore etxeko aparian izan zen. Hor zegoenean! Berehala, txakur bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu. Eta gau zer egingo duzu? Guau! Hori txalaparta, ez da nire gustokoa. Handi gutxira, oinar bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Kukuruku! Hori iskanbila, ez da nire gustoko. Berehala, zaldi doktore bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Hori kalapita, ez da nire gustoko. Handi gutxira, hiri handi bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Mu! Hori zarata, ez da nire gustokoa. Gero, ardi bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Hori hau tristea, ez da nire gustoko. Berehala, txerri bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Kurin. Hori zarata, ez da nire gustoko. Handi gutxira, tximino bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Hori iskanbila, ez da nire gustoko. Beranduago ahate bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nirekin eskondu? Eta gau zer egingo duzu? Kua. Hori iskanbila, ez da nire gustokoa. Handi gutxira, hipopotamo bat igaro zen. Zagutxo, nahi duzu nire
nirekin eskondu? Eta gauez ere egingo duzu. Hori garapita, ez da nire gustoko. Berehala, untxipoli bat igarozi. Agutxo, nahi alduzu nirekin eskondu? Eta gauez ere egingo duzu. Dehi. Hori zarata, ez da nire gustokoa. Azkenik, katu eder bat igaro ze. Agutxo, nahi alduzu nirekin eskondu? Eta gauez ere egingo duzu. Miau. Hori ahots polit eta fina, bai, nire gustokoa da. Eta Eskondu ziren biak. Urrengo egunean, Agutxo apikoa nire zegoela.